Gero badira ere, erran dugu zerua dela gain hortan, ganga zerua dela, izarrekin eta urdin ezindatua, eta azpian badugu hor, eta edargailu bat luzara guzian, eta bestalderdien ere, eta hantxe ere ba. Baina denboran, dena tindatua zen, eliza guzia, murro guziak tindatuak ziren, eta hantxe ageri ikusten ditugu fontsian, behereko parte hortan, atere dituzte, eliza berrein dutarek, hantxe beste puska bat bada. Dena hemen tindatua zela. Eta alderdi guzitara titzulirik tindatua zen. Ezen eta gero, 18. mendean, ezen gustukoa, jenden gustukoa, tindu horiek edo freska horiek ez ziren biziki jenden gustukoak, eta suria maite zuten, eta zuri zindatu zuten. Eta eliza asko zuri zindatu izan dira, eta gaur egun berriz zuri hori kentzen da, eta ikusten dugu azpian bat direla urduko gauzak, biziki edarrak zirenak, eta katekesia, katishima, jendek hola ikasten zutela ikusiz, ez liburutaik, ikusiz, apesak eta esplikatzen zuen, eta hartxo hori, eta Jesusen bizia hola esplikatzen zuten, edo Elizaren bizia berdin, denetan hola zen, eta gero desagertu zen. Eta ez zuten hori trukatu predikoarekin, hori izan da. Eta 16. mendea izan behar izan da berriz, galdegin, predikuteia, predikazazie, komuniazazie, hori guziak izan dira. Eta hortik landa, gero gauzak are hobetu dira. Eta hortik landa egin dira erretaulak ere. Eta 16. mende konzilio hortarik landa, egin izan dira erretaulak. Lehenako biziki sinpliago ziren, baina hala tindatuak ziren, erretaulak gabe ere. Kruzaren bidea, devozione bat da, bereziki 19. mendean abiatu dena. Eta beste devozione aniz bezala, biosakratu eta beste batzua dira hola. Devozionen mendea 19. mendea izan da, eta gauza biziki hona da, kurutzearen bidea, baina kurutzearen sakrifizioa mezan egiten da. Geroztik pentsatu da, zergatik behar ditugu devozione horiek, badugu devozionetan devozionea, devozionetan devozionek handiena meza da. Eta hori unsa egiten bari madugu, hortan askita, horrek bere akatsak baditu, bere eskasak bukiten aditu, badira jendeak, maite dutenak, kurutzeren bidea egitea, eta beste, orduan, erraiteko eliza guzietan bada kurutzeren bidea, baina eliza txipiotan ez da sartu, edo sartu izan da labur egon da, eta joan dira. Eta gero, beste gauza batzure badira hemen, eman dezagun lurra, hemen bat, lauzak ditugu lurrotan. Lauzak izan dira nahi bada beti, baina hemen hilarriak ziren. Eta gorputza hemen sartzen zen. Eta familia bakoetxa bazuen bere lekua, jar lekua eraiten zioten. Eta kaderarik etzen, eta etzen ere zerik eta bankarik. Deusik etzen. Jiten zen etxekanderian, azak ziren hemen, etxekandere jiten zen, eta bere hiren lekua bazen hor. Eta han xutik egoiten zen. Eta belaunik atzen altzen, oial beltxe bat bazuen, hura sartzen altzen bere aintzinean, tomain gainean, eta belaunik atzen altzen, akitzen malima zen xutik. Zeren, iganetako meza lehen beti xutik zen. Zergatik, haste-hastetik, giristen hortasun haste-hastetik, galde egiten zuten lehen giristen nuek xutik egiteaz, igandeaz. Zergatik, egun hortan, Jesus hiletarik xutitu baita. Hilak horizontalki daude, eta bizia xutta, vertikalki da. Eta orduan, mezan, xutik. Nor bezala? Apesa bezala? Apesa beti xutik da mezan. Eta apesa beste kristioa bezala zen. Denak xutik ziren. Orduan, gero, ezari da. 19. mendean, berriketako historioa da, 19. mendean, oraino, etzen kaderarik. Dena hutsa zen. Eta, emaztekan ziren, bakotxa bere tomaren gainean. Nik biziki edera argitzen dut. Hilarrietako monumentua bizia izan dadin. Ama izan dadin. Emazte izan dadin. Ama da. Amak emaiten du bizia.
Amak entretenitzen du bizia etxean. Amak laguntzen ditu hiltzen jendeak, etxeko jendeak. Amak laguntzen ditu erizarat. Gero meza guzietan, etxeko harima joanentzat emaiten zen meza guzietan oial beltza edatzen zuen, eskoarekin. Eskoa pizten zuen, eta zer da sua piztea biziaren marka da. Aitortzen zuen, sutik egonez, hor horizontalki zirenak, hilak, sutik zirela, bizirik zirela. Eta hori, izigarri importantzia du horrek.